Kalaka formazio zikloan parte hartzera gonbidatuko nuke Ezker Abertzaleko edozein militante, bereziki eduki konkretuak barneratzea zaratago filosofia bat barneratzeko urrats batzuk ematen lagundu didalako, eta filosofia hori da formakuntza egunerokotasunean lantzaren garrantzia, eta formakuntza hori gainera modu kolektiboan eta taldean konpartituz garatzearen garrantzia. Eta saiatuko naiz ikasten joan naizen hori eta konpromiso hori hemendik aurrera ere garatzen, nire agendan formakuntzari ahalik eta espazio gehien dedikatzen naiz eta beno jakin zaila dela, oso lanpetuta gaudelako, eta autoformakuntza horrez gain baita ere aukera bat ematea taldean eztabaidatzeko kalakatik kanpo ere.